orain etxean egongo da norbait gaztetxoren bat guri begira eta galdetauko du edo bere buruari esango dio, nik astronauta izan nahi dut. Zuz esango zenioke? Ba, beno, astronauta gitxi daude, baina nahi badu ESAk, Europeako Espazio Agentziak baditu ere bai astronautak, eta oso estu egiten dute lan NASArekin, NASAko astronauta izateko bertakoa izan behar zara estatu batuetakoa. Bai? Baina Europako asko joan dira, bai, eta Euskaldun bat espazioan egon da. Biarritzekoa edo? Nik uste gainera duela gutxi egonda ala nolako casting moduko bat, edo eskatu dituztela aurkez zitzaz personak, medikuak eta egon dira... Baina edo zein ezin da astronauta izan, ez da? Ez. Behar dira gaitasun fisiko batzuk guk agian ez dazkaguna. Bai, agian. Fisikoak, gero ere bai, normalean, batzutan karrera bat behar da, biologia, fisika, ingenieritza eta bar, beste batzutan ordea dira pilotoak, abioi pilotoak eta horrelakoak, beste batzutan adibidez armadatik datoz, adibidez Euskaldun hau Biarritzekoa, bera Frantziako armadatik zetorren. Beraz bide desberdin daude astronauta izateko. Zuk ere bide desberdinetatik, ez dakigu ze bidetatik, baina NASAra iritsi zara. Zein izan da zure bidean, nola iritsi zara NASAra? Bueno, urte askoko lana izan da, nik ez nuen imaginatzen NASAn bukatuko nukela, eta beno, fisika ikasi nuen, gero bi master, gero doktoretza bat, bai hemen Euskal Herrian eta bai Oxforden, postdoktoretza bat Cambridgeko unibertsitatean, eta gero ja salto egin nuen Kaliforniara, NASA eta Stanforden arteko kolaborazio batean. Bai, ni bezala ikasi. Nik ez dut suerte hori izan NASara joteko. Goizuetako unibertsitatean. Bai, Goizuetako unibertsitatea, baina diferente izango da. Kaleko unibertsitatea, kontuz. Eta zer da zuk bertan egin duzun lana? Edo egiten duzuna ez dakite esan zauden oraindik? Bai, oraintxe momentuan daukagu kolaborazio zientifiko bat, 2025 urtera arte, eta justo orain dela gitxi pasan astean hitz egin nuen buruarekin, eta esan zidaten urte gehiago nahi dituztela. Beraz, bueno, hasieran egin nuena izan zen ikertu astronauten osasunarekin zerikusia duten proiektuekin, batez ere Marterako bidaian, orain Artemis asko entzuten ari gara misioni buruz, zelan beraien ezurrak, zelan desegin egingo zirela bidai honetan. Baina Artemis ez doa ilargira? Lehenengo fasea, bai. Gero hori doa Martera. Hori da. Hori da parada. Apeaderoa eta gero estazioa. Hori da. Hau froga bada. Ezurrak desegin egiten dira. Bai. Pixkanaka. Pixkanaka. Osteoporosi bat modukoa, baina bertan, espazioan. Azkarra presioaren... Bai. Azkenean ez daukazu guk deitzen duguna input mekaniko bat, hau da, zuk korrika egiten duzunean edo salto egiten duzunean, ezurrari seinale mekaniko bat sartzen diozu, eta hor dauzen zelulak, bizitzen, osteoblastoak, erabiltzen dute seinale hori ezurra egiteko. Eta hor espazioan... Galtzen baldin bada hori. Ez dago seinale hori, beraz, ezin da ezur berria sortu. Eta posible ikusten duzu gizakiak ilargian eustea, esan ezagun bizitza egitea? Bai. Lehenengo biderrez, plataforma egonkorrak eraikiko dira ilargian. Bai, hori da asmoa. Eta, beno, orain lan egiten ari naizen proiektuan, egiten duguna da, bai egia da, bizirik daude materialak erabiliz, egiten duguna da, material berriak, hormak egiteko, bertan jartzeko habitat batzuk, ez bakarrik habitat, baizik eta laborategiak, mahaiak, oikiak, eta bar. Hori, noiz gutxo gora bera, ze urtetaz ari gara? Beno, ilargia zapaldu berriro 2025 urterako dago programatuta. Lehenengo biderrez, emakume batek zapalduko du ilargia, eta zuria ez den lehenengo pertsonak zapalduko du ilargia. Programatuta dago 2025erako. Orain ikusten ari garen misio hau da, frogatzeko jaurtiketa sistema, espaziontzia eta bar. Hor pare bat utxe egite egon dira, eta horrelako gauzak ez da. Urrengo jaurtiketa saiakera izango da irailaren 27an, justo gaur aurkeztu dute. Agian hemendikan 50 urtera, ilargin sagardotegi bat ikusiko du, eneko, ez? Horrela jarraitzen badeu? Sagardotegi ez dakit, baina asko ikertzen ari da zer landatu ilargian. Zer landatu ilargian, zer landatu espazioan, zer landatu Marteren ere bai. Pelikula bat ere badago. Bai, eta ez dabil oso urrun, ze bertan
gogoratzen dut Martian pelikula landatzen zutela patatak, eta antza oso kandidato ona da patata, base kalori asko ditu, energia asko eman aldio bertan jaten duen horri, eta ganera nola sustrai bat den, lurrazpian hasi alda, eta asko berrazagoa da lurrazpian, edo Marte azpian hasi atmosferan... Miguel, zu harrituta zure. Flipatzen ari naz. Baina izugarria da. Gustatzen ez edan gauza bakarra da, berta iristeakoan zikintzen hasiko garela. Bai, hori argi dauket. Ez que ematen du kontatzen ari dena pelikula badela. Egia da. Gauza kontatzen dituzte eta batzutan ez dakizu sinistu bai ala ez, baina zu hemen egonta sinistu barra da. Izugarria iruditzen zait. Patata jartzea posible bada, sagarrak ere baita. Beti berdinan pentsatzen. Eneko, gainera, janariaz ari gara, zu gastrofisikariaz zarela ere esan dugu. Bai, kontua da, orain dela urte pare bat, pandemian, izan nuela denbora, pixka bat gelditzeko, itxi zuten NASAko laborategia, eta orduan etxean egon behar ginen, eta hor esan nuen nahi dut benetan mundu aldatzea. Orain, onarte helduta, zein da benetan gizartearentzat garrantzitsuena dena edo ze problema, ze arazo dira handienak. Eta elikaduran pentsatu zen. Ez, pentsatu nuen klima aldaketan. Eta ikusterakoan datuak ikusi nuen gure elikadura dela ahaztuena. Ze beti pentsatzen dugu klima aldaketa kotxeen arazoa dela bakarrik, eta ez, kotxeen impactua botatzen ditugun gaz horietan, 11% da gutxi gora bera, baina gure elikadura ia 20% da. Nola ekoizten dugun eta horren hori da. Zelan elikatzen garen oso txarra da gure planetarentzat. Eta horre esan nuen, zelan erabili aldut fisika gure elikadura sistema eta produktu berriak sortzeko. Elikadura sistema aldatzeko, oberako, gure planetarako. Eta hori da helburua, hori da plana? Elikadura eredua aldatzea? Edo behin dena agortuta gero ilargira joatea da plana? Ez benetan ari ez galdera. Badirudi biak ari garela prestatzen, ez? Bai, alde batetik aldatu behar dugu zelan jaten dugun. Ja adibidez, erabiltzen dugu gure bizialgaren lurraren erdia baino gehiago, ja erabiltzen dugu jakiak hasteko, batez ere animaliak. Eta kontua da, 2100 urtean izango garela 11.000 milioi pertsona. Orain gara 7,8 milioi, hau da, 140 hasiko da populazioa. Baina ez da esaten gutxiagora, Europan bai. Hemen Euskal Herri bai gutxi jaiotzen dira. Europan bai, baina ez adibidez Afrikan asko Afrika izango da motorea. Eta orduan da, zelan elikatu horren beste jende, planeta suntxitu barik. Eta orduan hor, saiatzen garen egiten da, jaki guztiz jasangarriak sortzen. Orduan suposatzen da geizki jaten dugula. Haragia gutxi oian behar da, eta fruta eta berdura igual gehiago. Bai, labur eta azkar esan da, egin dezakegun gauza oso on bat gure planetagatik da, okelaren kontsumoa murriztu, alik eta gehien, batez ere okela gorria, eta handitu, bai, batzutan egia deserosoa da. Eta handitu, vegetalak, landareak, eta kontsumo. Edo bentsat begiratu nola ekoizten den horiek. Nola ekoizten den ere aldatu beharko da. Desberdintasunak daude, zelan ekoizten den bat eta bestea, baina orokorki eta era laburran esan da, egin dezakegun zeuzer bada, murriztu kontsumo hori eta inditu. Hor zaila dena da, zuk ohitura batzuk dituzu jateko eta horiek aldatzea. Ohitura horiek zaila di aldatzea. Gizakiok ez dugu aldaketa gustoko. Hori da. Beraz, zaila da. Eta deserosoa da, baina egia esan behar da. Aldaketen aurren urduri jartzen gara. Eneko, zure ustez zu daukazun informazioaren arabera, zer gertatuko da lehenago, baliabideak agortuko ditugu, ala beste planeta batera bizitzeko gaitasuna izango dugu. Ni oso positiboa naz, klima aldaketari dagokionez. Bai, nik uste dut lortuko dugula, nahita ez, lortu behar dugulako, eta, zientzia jartzen denean serio, ikusi dugu adibidez COVID-en kasuan gauza bat konpontzen, nik
ilusioa eta ustea da aterako garela hemendik, baina horretarako ohitura asko aldatu behar izango dira, hori duda izpirik ez. Eta hori izango da zailena, Positiboa zara. Ni oso positiboa. Nik uste dut lortuko dugula. Orduan ez diogu kasurik egiten Wall-E pelikulari, ez? Ez, espero dugu ez. Aztuta. Baina akzioa hartu behar da. Hau da, aldaketak eta oso nabariak egin behar dira. Oantxe konturatzen nahi zergatik enekok dakan abizena aspe. Ez zara aspertzen lanean, gizora? Hau tipoa! Radio, zenba gauza egiten dituzu. Eta gainera, sari batera irabaziozu, gastrofisikan egin duzun lan horren ondorioz, Next 50. Egia esan ez nuen espero sari hau, orain dela gutxi urte pare bat hasi nintzen proiektu hauetan lanean, bai egia da, inpaktu handia izan duela, saiatu garen egiten da, fisika aplikatu landaren bitartez okela egiteko. Orduan, propietate fisikoak, mekanikoak eta bar, landarenak aldatu behar dira, okela moduko bat sortzeko. Baina hori okela da? Hori galdutuko du jende asko, ez? Etorkizuneko okela izango da? Ematen badizut, oraindik ez dago salmentan hemen, baina bertan estatu batuetan saltzen diren hamburguesa batzuk ematen badizut probatzeko, nik uste dut ez zinela kapaz. Benetan? Bai. Laborategi batean egindako hamburguesak. Hemen baditugu dagoeneko veganoentzako edo egiten diren lentejazkoak adibidez. Hori da, hamburguesa moduko batzuk, eta egia da, badutela... Bai, hauek desberdinak dira. Hauek egin nahi dutena da okela landaren bitartez. Eta lehenengo hau historikoa izan da, pasaden urtean lehenengo biderrez egin zuten kata itxu bat, eta jendearen gehiengoak nahiago izan zuen, edo gustoko izan zuen gehiago, landareekin egindako oilasko nugget bat, gehien saltzen den oilasko nuggeta. Ez da dena galduta. Ez ezagunaztu, landareak izateko lurra behar da, landareak izateko ura ere behar da. Bai, baina kontua da, orain gehien azten ditugun landareak doazela animaliei bideratuta. Artoa adibidez demagun, olio entzat, adibide oso nabari bat, ez? Guk jaten dugunean behi okela esate baterako, kaloria bat kontsumitzen dugu behi honena, eta horri 100 kaloria emon behar zai. Hau da, bakarrik 100 bata. Eta orduan ez da oso efizientea animalia jatea. Animalia litzateke tartean dagoen elementu bat, kasu honetan animalia desagertu dengo litzateke. Hori da, ekuaziotik entzen baduzu animalia, asko be kaloria gehiago kontsumitu alditugu landaretatik zuzenean, eta proteina kopuru berdina, eta bai. Eta ganera, orokorrean, planetarekin edo planetarentzat hobeagoak diren jaki horiek guretzat ere bai, gure osasunarentzat ere bai hobeagoak dira. Okerrena da, guk ez dakigula zu dakizuna guztia, esan dut, oso zaila dela odena jakitea, gu ez konturatzen ze gertatzen den hor, eta zuri joan entzuten flipatu iten du. Esan dut, igual ez dakit, non ikusi, non ez dakit, oso zaila da. Hori zientzialari lana da, eta baita ere, gobernuena asaltzea jendarteari olako gauzak. Hori da. Baina orain dela oso gitxi, estatuan ministro batek honi buruz hitz egin zuen, eta kriston egurra zioten. Ez da bape popularra, ez? Ez iritzia, baizik eta evidentzia. Bai.